Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon June. Atxaldeon Goiuri. Arratsaldeon Mai. Ze poza, berriro hemen. Arratsaldeon bai, aspaldiko. Lo único, a ver, galderatxo bat, norbaitek mezuren bat utzi egin ditazken aste hauetan? Bai, telefono dei bat daukazu zuretzat. Norenak dira, telefonuaren bestaldean, entzuten ditudan urrats guztiak. Norena da, kruasanarekin, ito nahi duzun barre goxua. Norena da. Telefono dei bat Mairentzat? Ze sorpresa ez da? Baina nik badakin hor dagoen telefonoaren bestaldean. Gianni Rodari. Ara. Bai, gaurko egunez 1980an zendu zen Gianni Rodari. Idazle, irakasle, kazetari, pedagogo italiarra eta beste gauza gehiago. Eta oso ospetsu egin zen bere liburua, telefonozko ipuinak 1971 argitaratutakoa. Ipuina kontatzeko asmakizun aparta telefonua, Baina telefonoa existitzen etzenean ere, istorioak existitzen ziren. Hori egia da, adibidez, eskutitzekin. Gaurko egunez, 1860an Pony Express posta zerbitzuak lehen bidaia egin zuen. San Franciscotik San Josefera, hau da Sakramentora. Zenbat ipuin gordeko dituzte zaldiekin ekarritako eskutitz horiek, zeinen erromantikoa den The Pony Express. Here comes the Pony Express. Pack your bags, put on your dress. Party time on the Pony Express. I sweep the sawdust off the floor. Spin your spurs till they fly out the door. Saddle up, woo, buttercup. Yeah, for the Pony Express. Yes, the Pony Express. Giddy up, giddy up, giddy up, giddy high, oh silver. Oh, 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 giddy up, giddy up. Pony Express desagertu eta pixka bat beranduago ari gabeko telegrafoa iritsi zen. Eta hasiera batean ez ziren ados jartzen Morse kodigoarekin. Adibidez, laguntza eskatzeko zalantza bat sortu zuten. CDQ sakatu edo SOS sakatu. 1912ko gaurko egunean, Titanic itsasontzia izeberg batekin txokatu zen. Historio batek dio, telegrafistak ez zirela elkar ulertu laguntza eskatzerakoan Morse kodigoa oraindik ez zegoelako definituta, eta horregatik ez zutela laguntza bidali. SOS edo Save Our Ship erabili beharrean, Titanicek CDQ formula erabili zuen, edo Come Quickly Distress. Denok ezagutzen dugu historiaren bukaera, hala ere, badakizu ezta, orkestak jotzen jarraitu zuen. Eta egun mitikoekin jarraituz, aipatu behar dugu 1931an, telefono gutxi zirela Eibarren. Agian horregatik izan ziren lehenengoak errepublika aldarrikatzen. Goizeko lehenengo orduetan jaio zen Eibarren bigarren errepublika. Juan de los Toyosek eman zuen erregimen berria aldarrikatzeko lehen urratsa. Goizeko lauetan errepublikarren buruarengana, Domingo Kortazarrengana joan zen, esanez hautetxiak lehenbailen bildu behar zirela. Ardurak banatu eta errepublika aldarrikatzea erabaki zuten. Esan eta egin, goizeko 6 eta 6:30 artean, udal berria ofizialki osatu eta balkoi nagusian 3 koloretako bandera eskegi zuten. Errepublika zer den ez dakienari, errepublika zer den ez dakienari, onariko txekia, orok nausinari, dugun errepika, viva errepublika, dugun errepika, viva errepublika.
Errepublika batean urrengo ipuina etzen inoiz gertatuko. Ara, eta hori, zergatik? Protagonista errege bat delako, Ah. errege gaizto bat, bueno, guztio bezala, errege eiztari bat. Ai. Ez dituzue gogoratzen hitz hauek? Lo siento mucho, no volverá a ocurrir. Gaurko egunez, 2012an Juan Carlos lehenengoa Espainiako erregeak aldaka utzi zuen Botswanan elefanteak izatean. Elefante koitaiduak. Esango nuke. Night by night, she danced to the circus band. When Nellie was leading the big parade, she looked so proud and grand. Aizue, hobe telefonozko ipuinen errepublikara itzultzen bagara, Begira, 1928an, Yuri Sitstar, errusiar hizkuntzialaria eta euskalaria jaio zen. Euskararekiko zuen interesa zela eta Tbilisira bidali zuten euskara ikasteko eta berpizteko. Georgiako Errepublika Sozialista Sobietarreko Hizkuntza Akademiak euskara saia zuen eta garai horretan Gabriel Aresti euskal idazlearen Nire aitaren etxea errusierara itzuli zuen. Eta 1982ko otsailaren batetik ohorezko euskaltzaina da. Telefonoz emango zioten albistea? Hizkuntzekin jarraituz, 1917an Varsovian hiltzen Ludwig Lexer Zamenhof Esperanto hizkuntzaren sortzailea dena. Hizkuntzalaria eta okulista. Baldakizu ez zein zen Zamenhofen ezizena? Doktoro Esperanto. Ara, mediku batetik bestera, edo hobeto esan da, doktoro Esperantotik doktor Zibagora. Zoragarria, ze polita delarasten. Baina ergo Juri, nola sartu da gure sarreran Zibago doktoria? Nork antzeztu zuen Lara Antipobaren papera pelikulan? Etzen Julie Christie izan? Hori, bete-betean, gaurko egunez, 1940an jaio zelako Julie Christie aktorea, Asamen, Indian. Oscar, BAFTA, Urrezko Globoa, sari mordoa jaso zituen. Eta Errepublikaren baimenarekin istorioen erregina bukararako utzi dugu. Alaxe da, Simone de Beauvoir. Ara... Vous faites partie de mon histoire. Et si je vis mieux à présent, c'est que je vous dois tant. Simone de Beauvoir, vous êtes au fond de ma mémoire. Et si je vis mieux à présent, c'est que je vous... Gaurko egunez, baina 1986an Parisen zendu zen Simone de Beauvoir. Idazle, filosofo eta feminista frantziarra. Bigarren sexua liburua abiapuntu teorikoa izan zen hainbat talde feministentzat eta pentsamendu garaikidaren lan klasiko bihurtu zen. Bertan, emakumearen gizarte egoerari buruzko kontakizun bat egin zuen eta zapalkuntzaren ezaugarriak aztertu. Gaurko saioan ipuinak ez dire faltako, Virginia Albira kontalaria gurekin izango dugulako laizte. Eta alde batera utziko dugu telefonoa Maialen Tellabiderekin udaberriaren sagaratzeaz hitz egiteko. Eta datozen egunetan, temperaturek gora egingo dutenez, minigonen historia kontatuko dizuegu. Telefonozko ipuina, gaizki ulertuak telegrafoan... Istorioak Pony Expressen, hizkuntzalariak... Eta ze iruditzen irratia pizten badugu? Rodariren baimenarekin, Uinen Errepublika proklamatuko dugu! Ongi etorri elefante maitaleok. Apirilak 14 ditu eta ostirala da. Ongi etorri, bigarren kafeera. Zuekin
bere falta somatzen genuen, gertu ibili da, baina ez hementxe bertan, eta gaur bai, itzuli da, gaur gurean da, Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo, koako naiz, eta gaur errepublika eta monarkian arteko diferentziak azalduko dizue. Eta beste aldean, tarteka etortzen da, agian berak nahiko lukeena baino gehiago, hementxe dugulako pixka bat esklabizatuta. Arratsaldeon, June Erromateti Barguren. Atxaldeon. Eta ni goiuri ez izarandia naukazuen, sekulako ostiralarekin. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak ez da egin du. Esan bezala, arratsaldeon eta ongi etorri guztioi, arratsaldeak 4 eta 4 ditu puntuan, bigarren kafeak 500 eta 76 saioa, ze azkar pasatzen den denbora, eta hemen mailan 3, baina gure gonbidatua prest, beraz gure laborategien 4 pertsona, kaferik ez, eta ondo pasatzeko gogo asko. Ibilbediren lokatzarena entzuten ari gara, oraintxe bertan atera duten single berria, izugarri gustatu zaigu eta zuekin elkarbanatu nahi genuen. Indartu lehiotate. Eta lokatzarena izango da gure maite duten soinu banda. Mai, prestatu duzu maite duta? Eske beste demoran pioa ditut, baina bueno, bat aipatu beharko dut, así que beida, maite ditut, ez dakit, etxeko lanak usten dizkidaten titularrak. Horrelako albistea nola, pentsatu. Bai, zer pentsatu ematen dizue? Pentsarazteko edo zer pentsatzea ematen digutela, edo. Eta justo gaur, 500 egun pasa da kobazulo baten barruan, esplologo bat, Beatriz Lamini, Madrildarra Motrilen. Eta, hasiera baten, ostras, izugarria ginduna, ez? Bai. Ke pasada, 500 egun hor barruan, komunikaziorik gabe, ilunan, irakurtezula, aria ezaki puntu eta iten, eta, baina ala ere, zerlako erronka, eta zelako, baina baita ere, horrekin batera, zer eramaten du pertsona bateko hori idea, eta ez dakit nire buruan galdera pilo bat etortzen zaizkit, bizigaren munduarin, edo ez dakit gizakei buruz, nelakoa garen, eta ez dakit, maite dut batez ere berak egin duna, asko gustatu zaite bai bere lehenengo esaldia, atera dela eta esan dula norko ordaindu barritu garagardok, uste dut atzetik apostu pilo bat egongo direla, ez dakit auskalo, eta maite dut Beatriz Lamini geindako erronka, baino batez ere, maite ditut etxeko lanak utzen dizkiguten titularrak. Emago zenituzkezuk 500 egun kobazulo batean sartuta? Bueno, zu bakizu amalulur ikuskizuna egin genuenean, sartu ginela kobazuloetan, eta egia esan ordu bete barruan 500 egun batet ditu. Pasada bat, hor barrun denbora eten egiten da, beste kontzeptu daukazu denborarekin, bakarrik are gehiago pentsatzen, gojun ginen lauz paboso eta hoi denbora eten egiten da, ez nuke pasako 500 egun barrun, seguro. 500 egun bakarrik ebai kostata. Eta 500
egun isilik? Isilik, bueno, hori ja ezin dut. Bueno, pentsa, 500 egun bigarren kafe bat gabe. Ezinezkoa da. Ezinezkoa. Bide batez, txatean idatzi du tartaloren txokotik norbaitek arrastion. Beraz, arratsaldeon zuri ere. Zenean, abesteko behartxaz, ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean. Eta Iunek, zer maite du? Nik, daukat duda eaden maite duta eta maite ez dedan zerbait, oraingoz maite ez dedan zerbait da, ze beldur handia ematen dit, gertatu daitekeena. Badakit zer izango den, Ba, saiatu nahiteke asmatzen. Noski asmatuko dezula. Zer ikusia dauka egin behar duten telesail batekin? Bai. Noa, garagardo baten bila. Nik ordainuko. Bueno, ni ezautzen duten guztiek, eta ezakit hemen noizbait zuzenean esan duten, baina ni naiz fan ultra eta, bueno, oso sutsua Harry Potter mundu osoarena. Naiz eta bagian sortzailearekin ez duden bat egiten bere pentsakeretan. Baina bai orain HBO plataformak esan dula liburu bakoitzeko telesailaren denboraldi bat egingo duela. Beraz, egingo dute 8 denboraldiko telesail bat. Eta dudandia ditut, ze noski, ez pertsonaiak ez dira izango aktore berdinek egindakoak, historia guztia zalantzan jartzeko aukera ematen du, hau da, pelikuletatik atera eta zer gehiago kontatu behar duzu, bai, liburutan asko dago kontatzeko, baina iruditzen zait mundu guzti horretan, ez, badagoela beste milaka historia kontatu daitezkenak, izan daitekera Harryren aita eta bere hirulagunen historia, edo eski milaka daude, eta iruditzen zait agian berriro irekitzea kapitulo hori, eta astea berriro kontatzen izan daitekela izugarrezko hankasartzea, ez badute ondo egiten. Ze beti egon dena izan da, liburuetan gauza asko daude kontatzeko, faltan botatzen direnak liburu pelikuletan, eta horiek ez badia telesailan sartzen, hankasartzea handia da. Eta badaude ere aktore batzuk, ezin dienak nire ustez behaien ordezko pertsonak jarri, bai hildien batzuk, bai oraindik bizi daudenak, eta ez dakit oso ados nagoen honekin. Harry? Adiegon eta pilak Harry. Daukat falta botatzeko, buelta emateko, enaiz hemen geldituko. Eta mikrofono irekiko diogu Virginia Albirari bere maite duta ezagutu nahi dugulako. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Pentsatu duzu ea zer maite duzun? Bai, nik begiradak maitatzen ditut. Ze ona. Bai, begiradak norbaitekin kalean elkartzen zarenean, ez duzu ezagutzen da batean, elkarri begiratu eta hor sortzen dena, batzutan usona, batzutan asteak ematen dituzu begirada hori buruan izan da, eta beste batzuetan egiten duzuna da espaloia aldatu. Denetari sortzen da. Batean, ez duzu ez ere esaten eta dena esaten duzu begiratzen. Eta zenbat historia azten diren, begirada batekin, ezta? Que la herida en el pecho siempre estuvo clara. Quien afila la daga después de la puñalada. Y él puede dar la respuesta para quien no pregunta nada. Eta zu? Egia da, ez den ere maite duta esan. Zein pasatxan da, aspalditik etorri gabe, baina ohiturak mantendu behar dira. Egia da, kontatu behar dizuet, ez? Geratu naiz, hueltak ematen begira den kontuari, eta ari nintzen pentsatzen eskerrak, bigarren kafea, irrati klasikoaz gain, streaming plataformetatik jarraitu daiteken, ze horrela begiradak ikusi daitezke. Ze bestela irratian, ez? Por eso puedes anular lo que sientes, no porque se acostumbre, no mereces que te alumbre, no porque se acostumbre, no mereces que... Begira, nere maite duta, beste behin nere eraikineko bizilagunek eman didate. Kontatu dut, noiz edo noiz, badudala bizilagun bat, 85 urte dituena, 86 edukiko ditu orain, eta
eta oso jatorra da, gauza asko kontatu dizkit, behin kontatu nuen hemen, bizitzaren sekretua eman zidala, egin behar diren 3 gauzak, zeintzuk ziren esan zizkidan, eta gauza interesgarriak kontatzen dizkit, eta gaur etxera joan naiz momentu batean, eta antxe topatu dut beste bizilagun batekin hizketan, eta ikusi du azkazalak gorriz margotutan dituela, eta nahiko ondo margotuta daudela. Ez da nire meritua, hemen herriko leku batera joan naiz, azkazalak margotzera, horla kapritxoz, polit edukitzeko, eta ikusi ditu, eta esan dit. Ara, galdera bat, iritsi zaitu unea, ja ezin naiz makurtu, oinetako azkazalak mozteko, 86 urterekin, orain arte, berak egiten zuen, eta orain ez dela iristen. Eta pentsatu duela, joan barko duela, ez, herriko nonbaitera, pedikura egitea. Eta lotxa puntu bat ematen diola, da 86 urteko gizon bat, eta lotxa puntu bat ematen diola, baina ea nun egin dizkidaten niri, nun margotu dizkidaten azkazalak, gomendio bila ze bielako. Eta orduan momentu hortan elkartu gara. Nire 86 urteko bizilaguna, nik 29, eta 60 urteko beste bizilagun bat, etorri dela bere gomendioak ematera. Esan ez, begira ni joaten naiz leku ontara, eta joten balin bazea, eta esaiozun ere parte zoazela, eta ezagutzen naute, eta batean ikusi dut hor belaunaldien arteko elkarte bat, denak azkazaletaz hitz egiten, eta oso azaleko gaia da, baino unea politia izan da, jakintza elkarbanatu dugulako. Hori da nire maite duta. Zeini erauzigura, zaio memoria, diren gauzen erroak, bilatzen ditugu, ez direnak sortzea, baitugu helburu. Hormetan, marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor dabil zaintzen, nor lanean, nor dabil lantzen, sukaldean plazan. Eta guk dantzan jarraituko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bida iluzena, itxasoriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori. Esaten dute, zirkua sortzen den gizartaren isla dela. Bere garai eta tokiena, eta bere eraldaketei erantzuten diela. Horregatik, paiazoen munduan, historian zehar, gizonak izan dira nagusi. Eta beraz, emakume paiazoak zirkuaren, antzerkiaren eta oroar arteen historian oraintsuko figura dira. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali. 19. mendean, Amerikako estatu batuetan pailazo gisa jardun zuen Amelia Butler bezalako emakumen referentzia oso gutxi daude. Izan ere, emakumezko pailazoaren sorrera eta profesionalizazioa 80ko hamarkadetik aurrera iritsi zen. Horren adibide dira aitzindariak, Annie Fratellini, Gardi Hatter, Nola Errae, Pepa Plana edo gurean Virginia Imaz. Ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Pailazo aitzindariak bai, baina modu isolatu xamarrean jarduten zutenak. Haietako askok garaikideak izan arren, ez zuten elkar ezagutzen. Pailaza gutxi ziren pailazo askoren artean.
Eta horrek zaildu egiten zuen arteen historian sortzen zen arte mota berri honen garrantziaz jabetzea eta hori ikustaraztea. Bihotzak ez dauka izurik askatu dute eta benetan nina naizela. Baina, pixkanaka, pailazo mugimendu berri bat hasi da. Eta pailazoen balio kultural, pedagogiko eta politikoaren indarra balioan jartzen hasi gara. Horren adibidez, narizez, Nafarroako emakume pailazoen nazioarteko jaialdia, besteak beste. Orain, emakume pailazoak ez dira bakarrik jarduten, elkar ezagutzen dute, eta sarea osatzen doa. Eta sare hori ondo ezagutzen duela esango nuke gure hurrengo gonbidatuak, Virgine Albirak. Arratsaldeon, Virgine. Arratsaldeon. Hasteko, lehenengo galdera. Aktorea, ipuin kontalaria edo klauna? Bueno, ez da aukeratu behar, hirurak eta askoz gehiago, bai. Baina hirurak batera, bai. Hor ezin da aukeratu, eta dena nahiko lotuta, naiz eta oso gauza ezberdinak izan. Baina, bueno, lotura dauka, azkenean, hiruretan egiten dudana gauza bera da, historia kontatzea da. Modu batean edo bestean, baina historia kontatzen ditut. Zureka, bueno, arratsaldeon, Virginia. Zure kasun adibidez, astapenean edo kontalaritzatik klaunera, klaunetik kontalaritzara, aktore formakuntzatik. Bai, hasi nintzen aktore, bueno, hor Nafarroan antzerki eskolan hasi nintzen, ja ikasketa formaletan, antzerki eskolan. Eta hor, azten zara gauza ezberdinak ikusten, klaun mundua ezagutzen, eta hortik mugitzen pixka bat, eta ja lanean, talde ezberdinekin lanean, batez ere trokolo taldearekin, eta klauna hor zegoen, ez? Baina beraiaikin batera ere ezagutu nuen kontalaritza, eta hor zuek Virginia Imaza aipatu duzu, eta nik egin nuen lehenengo tailerra berarekin izan zen, eta nik esan nuen, hau oso polita da, baina besterik ez. Baina hori tailerra zen, baina publiko aurrean jarri nintzen lehenengoan esan nuen, hau da nirea. Virginia aipatu duzu, Raquel Limaze bai, Trokolo aipatu dugula, nik hemen behin baino gehiagotan aipatu dut, nire lehenengo ikuskizun bat, ipuin ikuskizun oso bat ikusi nuenean, Trokolokin dakoa zen, ipuin gala bat, Donostiko Lugaritzen, eta izugarri polito, atean nintzen hortik maite mindua ipuinekin, eta ipuin kontalaritzakin. Petxan ere Trokolo barruan, ez dakit, maitasun hori kutsatzen dela, ez? Bai, jo. Garai hartan, Trokolorekin lan egiten nik, baina ni oraindik antzerki eskolatik nahiko atera berria nintzen, formakuntza oraindik eta hilabete batzuk egon nintzen Italian. Eta hueltan, pentsatu gabe esan zidaten, bagoaz hau egitera. Ipuin tailer hori. Beraiek ere zuten inoiz ere egin, baina Imaz Aizpekin harremana zeukatela, hor mundu horretan mugitzen, esan zuten, bagoaz formatzera, eta gaina Nafarroan etzen bazegoen garai hartan ipuin kontalari bat, besterik ez, Belen Alvarez, gehiagorik, zeuden kolektiboren bat hortik, baina etzen hangoa, eta hortik hasi ginen garatzen ere, ez? Orduan, ni honetan nago Trokolo hori esker, baina joan nintzenean, ni joan oso konbentzituta, Italiatik etorri berria, esan ez binean, nora, ni, ipuinak kontatzera, baina zer, ikusita nuen, Koldo Mestoi, Karrere, alakoak, ez? Eta esaten nuen nik binean, zertan ari naiz, zer ikusi daukan nik horregin, ez? Eta dena, geroztik gelditu gabe izan da, ez? Eta dena horrela hasi nintzen, ez? Trokolo hori esker, ez? Beraiek hasierako lan hori egin zuten, Belenek bere bidea egina zuen, ez?
baina nitaz ari naizen ez hitz egiten beraiei esker eta beraiek proposatu eta sortu zutenarekin, hortik hasi nintzen. Eta gero ja Belenekin elkartuta, pues bueno, hor mundua ireki egin zen. Azpimarratu nahi dut, izen hori Belen Alvarez hemen askotan gusta zaigu referentek aipatzia, ez? Virginia Imaz, Carrere, Amestoi, Peio Añorga, Itziarrekalde eta bai, gure dinosaurio maitagarrik, ez? Baina Belen Alvarez bai, aipatu behar da batez ere Nafarroan eta zoragarria. Bai, Belen Alvarez, bera bakarrik zegoen, ez zegoen inor gehiago orduan, eta ez bakarrik gazteleraz kontatzen, gazteleraz eta euskaraz, eta Nafarroaz ari gara hitz egiten, zaila baldin bada gazteleraz, euskaraz ez dizuet esan nahi zer den hori, ez, hori da, bueno, eta bera han zegoen jotake landalan, ez, eta bueno, azken bola hontan gero eta gutxiago kontatzen du, baina bere beste toki batean jarrita jarraitzen du ipuingintzan, ipuinak programatzen eta berak egin duen, Nafarroan egin duen lana mantentzen da, eta ipuin kontalari pila bat lan egiten ari gara, bera horri izan zelako eta orain beste puntu batean dagoelako, ez? Orduan nire ustez erreferente izugarria da, eta gainera ez dakit nabarituko den nire laguna da. Baina bai dela egia, pues, eske bai erreferente bat izan da, ez? Muxo handi bat hemendik, Beleni, eta eakartzen dugu noiz bai gonbidatu eta gure bigarren kafera. Ekarri beharko zenukete bai. Baina kontuz kafearekin ez eman, kaferik. Ui, zergatik oso orduri jartzen da? Bueno, pixkat. Kontalaritzan askotan daude horrelako referentek, ez? Asko ere egiten dutela, bestek, baratz horietatik fruituk ateatzeko edo, baino batzutan bai auzok, ez dakit bere garrantzia baukate, ez? Goiuri sarreran aipatu den zirko makumeak edo justo uste dut latxantrean daukazuela Remigia Txarrenen kale bat, Argaren erregina, ekilibrista eta zirko emakume puska, eta baita ere txantrean dago ekimen oso polit bat, oindala azken 3 urteetan, ospatu dela da Bruf, justo gaur aipatu dugu, 1980 hiltzela Jani Rodari, maixo handia, eta hortik hartzen du izenburua, bere ipuin batetik, Bruf, eta uste dut, txantrea bihurtzen dela, ez dakit, enpadronatuta da Rodari, txantrean. Bai, hor, bere biografian jarri beharko dute, txantrea tarra ez, baina txantreakoa badela. Bai, txantrean aur guztiak ezagutzen dute Jani Rodari, ez. Festival hau Gabonetan egiten da, eta lan izugarria da auzoan egiten dena, ez? Gainera kalitatezko lana, ez? Eskolatan lan egiten da, integrazioa lortzen da, txantrean hitz egiten diren hizkuntza guztiak eta badira pila bat entzuten direlako, ipuinak hizkuntza ezberdinetan entzuteko aukera daukagulako, aurrek eta gazteek ere ipuinekin jolasten dute. Orduan, beraiek ere, beraien historiak proposatzen dituzte, beraien jolasak, baina guztiak ipuinen inguruan, ez? Orduan, antolatu egiten dira, beraiek proposatu egiten dute, oso egun politak dira, festivala egiten denean, baina prestakuntza ere izugarria da auzoan mugitzen dena. Oso polita da eta auzo giroa sortzen da, ez? Azkenean aurrak ezberdinak elkartzen dira, eskola ezberdinetakoak, mundu ezberdinetako jendea elkartzen da, hizkuntza ezberdinak, kultura ezberdinak, hor sortzen dena izugarria da. Eta horren hazia gure Rodari maitagarria da. Goatzen ez justo, guain dela urte bete, gaur egun, egon zala Jose Mari Carrerek, Rodariri buruzko monografiko bat ingenuen, binobio fantastikoa, eta izugarri politia esan zen, eta gaur behi da nola, Virginiari esker, berriro ere aipatzen dugu gure Rodari handia. Eta bideo ikusten ari gara, eta gauza bat aipatu nahi nuenik, ze politiak postontziak.
Bideoan ikusi ditugu, ez? Koloretako postontziak. Bai, postontziakin jolas bat egiten zen oso polita, aurrek sortu zituzten figura ezberdinak, izen ezberdinekin magikoak edo, lotu behar zen buzoi horrekin, postontzia horiekin, eta sortzen zen jolasa oso polita zen, aurrak joan behar ziren, bilatu, ireki, irakurri, asmatu, ze polita, eta postontziak ziren, benetan, ezin dago esan, baina baten bat ikusten zen, eta esaten zen, gauean ez dagoen inoiz. Eraman ez, baina hautsi baten bat, bai hautsi egin zutela. Bai, baina, bueno, pues kalean egiten diren gauzekin, beti arrisku hori dago. Bai. Baina oso polita dira, bai. Eta gaina ez bakarrik postontzi, telefono kabina bat, jarrita dago rodari eta ipuin telefonikoak entzuteko, telefonozko ipuinak eta... Hori nik ondo ulertu nahi dut, ondo azaltzea, dago telefono kabina bat, bai? Baina ezin da deik egin telefono kabina hortatik. Zergatik, ez? Bai, egin daiteke? Zuk deitzen duzu, baina ez pertsona bati. Zuk ipuin bat, zenbaki bat aukeratzen duzu, zenbakia zakatu, eta ipuin bat entzuten duzu hor. Eta ipuin horiek, txantreako aurrek sortu dituzte. Bai, badago baten bat, rodarirena dena, eta besteak aurrek sortutako ipuinak dira eta beraiek grabatutakoak. Orduan ipuin batzuk bitzetakoak dira, atera zen eta etxera llegatu zen txispun. Eta beste batzuk, beraien mamia daukate, ez? Eta ipuinak entzuten ikusten duzu, batzuetan ikusten duzu aurorren bizitza nola izan den, edo nola izaten ari den, ez? Oso polita da, ez? Eta ipuina haue sortzeko rodariren teknikak erabiltzen dira eskolan, eta jolastu egiten dute, eta jarrak egiten dira, izugarria da, kabinarena da, ze polita, ze gustora. Imagina ezazu, gabonetan egiten denez, gauean, elurra, eta zu kabinaren barruan goxo argitxoarekin eta ipuinak entzuten. Zoragarria. Nik askotan epatu amarozko implikazioa eta ze hau son bizine izena, amarotz, baina egia esan txantrea, da horrelako beste auzo bat, bai aktivismo aldetik eta bai sorkuntza aldetik, maite dugu asko txantrea. Sorkuntza aldetik izugarria da, zentzu askotan badaude artista mota askotakoak, batzuetan ezkara askotan elkartzen, baina mota ezberdinetako artistak eta musikariak harri bat altxatzen baduzu, musikari bat. Izugarria da txantrean, bai. Zutaz letrak idazteko, zutaz kantak egiteko. Bueno, eta ipuinetara jotzen badegu zure bizitzan, nik uste nuen 25 urte aspalditik hasita, Virginie. Bai, ni oso gaztea naiz, oraindik, baina ipuinetan, ez dut osongi gogoratzen, lentxerago kontuena baten nuen, baina momentu batean, ez zertako, eta ez du gogoratzen osongi noiz hasi nintzen, baina... Begira, hori esan du, bostegun egun kobazulan egon denak, esan du, 65 egunera arte, egunak zenbatzen aritu zela, eta 65 egunetik aurrera ez. Eta kontua gaztu ditula. Eske emakume horrena ez dut osongi ulertzen, Nik hori entzutean, begira, pentsatu duela gauza izan da, eta komuneko kontuak, baina, nik beti gauza horietara jotzen. Etxeko lana. Ez dakit hogeita zazpi, hogeita sortzi urte, ez dakit osongi, nire adina kontutan harturi, ez dakit, hogeita zazpi, hogeita sortzi, ez dakit. Ez dakit, mundu bada, azten bazara pentsatzen, lehenengo ipuin kontaketak, nola ibiltzen ginen, zenden garai hartan, ipuin kontalari oso gutxi geunden Nafarroan, eta lana egin behar zen, eta batzuetan oso zaila zen, baina beste batzuetan ze gustora ibiltzen ginen, ez? Orain ere, baina orain ezberdina da, oso ezberdina, ez? Orain jende asko gabiltza, eta hori oso ona da.
baina panorama ezberdina da, ez? Alde batetik hobe, beste alde batetik okerrago, binean ezberdina, ez? Pues gauza guztietan bezala, baina hasierak ze politak ziren hasierak. Beti hasierak oso politak izaten dira, ez? Hor gelditzen dira, binean, bai, oso politak. Ez, garai hartan, bai, puinetan, pues, trokolokoekin kontatzen eta bar, baina gero, pues, Belenekin elkartu nintzela, eta baltzizkoetarekin, Belen eta baltzizkoetarekin ibili ginen, Floridan, Gasteizen, Bergaran, ez da egite Euskal Herriko, esanen dut, tokik, azkeniko kobazuloetan ibiltzen ginen, ez? Gaztetxeetan, garai hartan gaztetxeak zirelako, ez? Horretan, ze giro polita zegoen ipuinen inguruan. Agian ez hainbeste Nafarroan, baina baita ere. Ze giro polita zegoen ipuinen inguruan, ez? Orain ezberdina da. Ezberdina, ez hobe zokerrago ezberdina. Zailtasunak aipatu dituzu, ze zentzutan? Logistikoki edo moralki? Pues bietan. Bietan. Bai, logistika aldetik, pues ez zegoen oiturarik, ez liburutegietan garai hartan ez ziren egiten, eta hasi ziren egiten, eta batean agertzen ziren, herri batera joan, eta herriko haur guztiak agertzen ziren, baina agian ziren 100 haur, eta ohituta zen liburutegira joaten jolastera, beste toki bat herrian ez dagoelako, eta liburutegia jolastxokoarekin elkartzen zuten. Orduan ipuinak entzutera joten ziren berdin, eta han inorketzuen ez esaten, ez zegoen isiltasunik, orduan, hasi behar zen, kopuruak mugatzen, publikoa zaintzen, azaltzen zer egin behar zen, baina hori oso nekagarri izan zen hasieran, baina oso polita ere, azkenean herri batera joten zinen urte batean, eta ikusten zenuen hori desastre bat zela, baina urrengo urtean hobe, ez? Eta horrengoan hobe, beste batzuetan ez zegoen modurik, ez? Baina hori ere, herri bakoitzaren historia ere, eta demografia eta hori dena, oso garrantzitsua da, ez? Eta moralki, hizkuntzetan sartzen bagara ez dizut esan nahi, Nafarroaz ari garelako, ze zaila, eta Nafarroaz ari garela, Iruñaz hitz egiten badugu, hor ipuin batzuk zaila zen kontatzea, aurrekin pare bat aldiz gertatu zait ipuin zentsuratu nahi izatea, ez? Eta erlijioa da, ez? Iruñan azkenean opus da, eta gintzen du, eta moral estrikto horren aldetikan eragina dauka horrek, ez? Eta segunetan orazoa, orain ez, baina garai hartan segunetan, orain, Iruñan mundu paraleloak daude, ez? Euskaraz badago mundu bat, eta hor zentsura gutxiago nabaritu dut, baina gazteleraz kontatzerakoan beste mundu bat da, batzuetan harremanik gabekoak Iruñean, ez? Eta hor bai nabaritu dudalanik zentsura, edo nabaritu nuen zentsura gehiago, ez? Orain gutxitan kontatzen du gazteleraz ordan, ez dakit, baina suposatzen dut, garai hartan edo urte horietan gertatu zen hori suposatzen dut, orain, nago ziur, ez dut meloi hau ireki nahi, baina batzuetan, segunetan hori baten zaren, pentsatu behar duzun, hor izan behar duzun aurrean, ez? Nik gero eta gutxiago pentsatzen dut hori, eramaten banaute eraman dauzu, entzun beharko duzu nik kontatzen dudana, ez? Baina urte batzuetan, bai, eta hori esaten zutenean, ez ipuin hau ez da egokia, nola, ez dela egokian, zer esaten ari zara? Agian ez da zuretzat egokia, edo agian zuretzako egokiena da, baina zuk ez dakizu. Hori, baina, baina zentzu horretan ikuste gauzak ere badoaz aldatzen, baina Iruña da, Agian egokiena da, baina zuk ez dakizu.
Hori, esaldi horrekin, bueno. Bai, askotan, ze saldi dau, ez? Gauzak hobetzen juten ari dira gai honekin, edo gauzak, ostras, baino ez daude konpondutaiak gauza horiek, ez? Askotan esate du modu positibo batean, bideratzen ari dela, konpontzen ari dela pixkanaka, baina ostras, badagaraia, azteko gauza horiek, ez? Bueno, baina agian, zensuratu zizkidaten buipuin horiek ezberdinak ziren, baina batek gorputzarekin zer ikusirik bazuen, baina oso modu inosentea, ez? Baina ipurdia aipatzen zenez ezin zen kontatu. Eta bestea bazen, gaina Dario Fok idatzitako historia bat zen, ez? Adan eta Ebaren benetazko historioa, ezin zuten entzun aurrek ez, gazteak ziren, baina ezin zuten entzun, gero zer kontatzen zuten etxean, eta zer etxean zen, hori bertan, angelitu zen, ez? Baina orain, nik kontatzen dudanean, nire ikuspuntutik kontatzen dudeti, eta gehienetan, nire historioetan, protagonistak neskak izaten dira, eta entzun behar dena batzuetan, Ez dizut esaten ez kontatu hori, baina bukatzerakoan, eske zure ipuin guztietan protagonistak neskak izan dira. Eta ordan esaten duzu, begiratu zure inguruan, teleserie guztietan, pelikula guztietan, telebistan, lanetan, lanpostuetan, agintze potere postu horietan, eta ikusiko duzun nola gehienak mutilak diren, orduan agian nire ipuinak entzutea beharrezkoa izan daiteke, ez? Baina alakoak, orduan, agian beste bide batzuetatik doaz, ez zentsura, baina bai zaindu hau, aholkuak, esan dezakegu, ez? Aholkuak, ez? Aholkuak, norbaitek entzun nahi balin baditu, garai hartan, Bai, eta, pixkat ukitzeko beste disiplinan bat, klaun bakarrizketak, horrelako, irriziklon askotan ibiliteko azara, Iruñako bufoi handien esango genuke, bai horixe Iruñetik mundura, kegaraiak, beti puntu sozial batekin, beti atzeko mezu batekin. Bai, azkenean zerbait egiten duzunean, nik zerbait egiten dudanean nahiko garbi uzten dut beti, nik pentsatzen dudana, ez diotin hori esan nahi hau zuk pentsatu behar duzu, ez? Baina kontatzen dugun gauza guztietan beti zure pentsamendua dago, ez? Eta zuk sentitzen duzuna eta zuk bizitzen duzuna, ez? Orduan, nik zerbait ikusten dudanean, nire barruan zerbait sentitu nahi dut. Orduan nik zerbait egiten dudanean, besteek beraien barruan zerbait nabaritzea nahi dut. Orduan nik uste horretarako kontatzen ditu dala historiak. Nik pentsatzen dudana botatzeko eta hor konpontzer egiten duzun horrekin. Baina hori hau da nik pentsatzen dudana. Pentsatzeko modu ezberdinak daudelako, baina beti nahiko, bai dela egia nahiko pentsamendu soziala dudala, Batzuetan ez da oso ona, eske batzuetan esaten duzu, fiskatxo bat neutrago izan ezkero, hobe joanen ginen bizitzatik, Baina pentsamendu horrek 2 minutu irauten ditu, Ez da horretara ere, ez da llegatzen. Ez baina, eske ezin dut, nik usten, batzuetan malgotasun hori izatea ongi egon daitekela, baina nik ez daukat, ez dakit, eta saiatu naiz, baina ez dut lortzen kosta egiten zait. Orduan edozin gauza egiten dugunean, bai, eske konturatu gabe horra ateratzen da, beti bat dago kritika sozial bat, baina, kritika edo, hau da dagoena, zer egiten dugu honekin, ez? Hau da, batzuetan, ez dizute esaten hau dago, ez batzuetan esaten dizute, hau egin behar dugu, ez barkatu, hori zuk egin nahi duzu, baina zertaz ari zaritze egiten, ez? Ematen diazu konponbide bat, baina zertarako, ez? Azaldu zer dagoen eta gero ikusiko dugu, ez? Orduan, bai, baina gauza horiek ateratzen dira,
batzuetan modu konstiente batean, batez ere, ipuina kontatzerakoan, ez, aukeratzen dituzu ipuina zerbaitengatik eta kontatzen duzunean, egun batean gauza bati buruz hitz egiten duzu, baina ja espektakulo bat egiten duzunean, edo adibidez, hori, kegaraiak egin genuenean, pues hori, azkenean, pues hor badago kritika sozial bat, ez? Eta beste antzeslan batzuk sortu ditugunean, pues beti ja aprobetxatzen duzu, zaudela zerbait aldarrikatzeko. Ez zerbait edozein gauza, ez? Pues, gehienetan nire kasuan pues, emakumearen momentua edo zapalkuntza, ez? Baina hori nik uste ere modu natural batean ateratzen zaizu, ez bizitza normalean ateratzen bazaizu, gero ateratzen zaizu, hor, konturatu gabe, ez? Batzuk asaltzen, beste batzuk meloiak irekitzen. Bai, meloiak ireki, ze gauza polita. Ze goxoak dire meloiak. Para que me queráis. Aldatu beharko zenuketela ipuinetan beti esaten den esaldi hori. Ez? Sardaian kalabazan beharren hori da. Edo atera dadila meloi batetik. Begira, aski meloiak, osea, benetan hori dela, hori esaten dutenen, irekiko dugu meloia. Venga, bale, agur. Ireki meloi guztik eta sartu zure kalabazan. Se me hace tarde. Eta kalabaza hitza entzutean edo, ze etortzen zaizuen burura? Kalabaza hitza entzutean? Ez dakit. Ez dakit esango nuke adibidez, kalabaza risotoa. Ez que, hainbeste hilabete torri gabe eta ja, ohitura honak galdu idea programa honetan. Bai, erdoilduta gaude, mai. Programa honetan ohitura ona beti izan da. Ipuin kontali bat, datorrenean bukatzen du elkarrizketa ipuntxo batekin. Hori da, egia da. Eta aitzakia jartzen dugu goiuri edo june jartzen dugu aitzaki bezala, eske ipuin bat entzun nahi dute. Egia da, bai, ipuin bat entzun nahiko genuke. Bueno, gero amets gaiztoak baldin badituzue, hor konpon, Maria Antone. Bale. Beste meloia. Bueno, goi hildu ingo gara eta Virginia nahi duzunean. Hau, inurri txiki bat zen. Bere inurritegiko gazteena zenez, urdurik zegoen berak ere lan egin nahi zuelako. Zertarako jaio dira txinaurriak lan egiteko. Eta berak lan egin nahi zuen, azkenean bere lehenengo lan eguna llegatu zen, eta urduri zegoen. Inurria hor flexioak egiten, gorputza berotzen lanera joateko, oso emozionatuta atera zen, azkena. Gainontzeko guztia binak ateratzen ziren, eta bera azkena, korrika gaztena zen, ez txikiena, azkena, eta korrika atera zen, besteen atzean, ara, sukalde batera, zulo batetik, horman zegoen zulo txiki batetik, sukaldera. Ze handia zen dena. Legia usaina zegoen berak etzekien zer zen hori, baina usain gogorra legiarena zen. Arriskua inguruan akaso, zer zekien berak. Berak etzuen pentsatzen, berak korrika egiten zuen besteen atzean, janari bila, zerbait aurkitu behartzuen etxera eramateko. Bere lana zen, bere lehenengo lan eguna zerbait ona eraman behartzuen. Eta batean inurri guztiak galditu egin ziren. Alde batera begiratu, bestera, eta hor, erdi-erdian, sukaldean, erdi-erdian, azukrea, botata, tira, korrika guztiak, inurri guztiak, korrika, eta bakoitzak zati bat hartu. Gazteenak, gure txinorri txikitxoak bere zati hartu zuen, txikia ere zatia. Eta han, alde batean jarrita, korrika, hasi zen, baina korrika zijoan ez, baina hanka bat erabiltzen ari zen, ze azukrea heltzeko zuen usongi korrikarik egiten, eta pam! Erori egin zen, bera eta azukrea. Azukrea 11 zatitan hautsita,
txikia bat zen lehenengo puska, beste hauek txikiagoak. Baina baten bat hartu behar zuen, beste inurriak ja sartzen ari ziren zulotik, eta beratzean, tira zati bat hartu zuen, berriz hartu, berriz sorbaldan jarri, eta korrika, taka, berriz erori zen bera, eta berriz zatia. Ai, amatxo, honetan puskakia ez ziren ikusten, binen txikitxo bat hartu zuen da, korrika, eta erori zen berriz, amatxo maitia. Azukrea, ez zen ikusten, puskakain txikiat ziren ez ziren nabaritzen hor, baina berak zerbait eraman behar zuen. Bere lehenengo lan eguna zen, nola llegatu etxera, ezer eraman gabe, ez zen posible, zer esan behar zioten. Inguruan behiratuta, ai bai, horizkin batean, makil txiki bat, hori bai, korrika berriz, korrika makila hartu eta korrika hurbildu zen zulora, makila eskuan pozpozik, gainontzeko inurri guztiak jasartuta ziurrinik etxean azukrea gordetzen, eta bera llegatzen ari zen makilarekin, berak etzekin makila jaten zen, ala ez, baina zerbait zen bere lehenengo lan egunean, eta pozpozik zegoela zuloan sartu behartzela, bapatean, bere gainean, itzal bat nabaritu zuen, gora begiratu, eta atz potolo eta koipetxu bat jaitsi zen, eta atz horrek zapaldu egin zuen inurria. Eta katu, historia bukatu. Ze pena. Bueno, honek ere zer pentsatu emango digu, ez da mai. Etxeko lanak, Lerro buruek bezala. Eskerrik asko Virginie gurera etortzeagatik, eskerrik asko ipuina kontatzeagatik, eta hain goxo egoteagatik gurekin ostiral honetan. Zuei eskerrik asko oso gustora egon naiz eta pastarik ezatera. Baina eskerrik asko. Bueno, kafea eskaini diogu, entzule? Ez izatela pentsatu, hemen bigarren kafean gure gonbidatuak ez ditugula ondo zaintzen. Eta eskainiko ego bai, bigarren kafea, bigarren aldiz hartzeko noiz baite bai. Hori da, eskerrik asko gu entzule, ordulariari begiratu eta konturatu gara, arratsaldeko 5 direla puntuan, beraz, bagoaz azken ordua ezagutzera. Arratsaldeon guztioi. Espainiako gobernua etxebizitza legea aurrera ateratzeko. Alderdi subiranistaren aburuz herritarren bizi baldintza hobetuko dituen legea erdiestea lortu du. Besteak beste akordioak 2% mugatuko du alkilerraren prezioaren gorakada 2023an eta 3% 2024an. Oskar Matutek azaldutakoaren arabera etxebizitza lege berriak hainbat eremutan esku hartuko du. Alde batetik alkilerraren merkatuaren erregulazioan eta interbentzioan, bestetik espekulazio eta abusoei aurre eginez, eta azkenik alkilerraren prezioaren kontrolik gabeko gorakadari muga jarriz. Akordio hau lortu zeuren konpromisoa bete dutela azaldu du Matutek. Akordioak maizterrak babesteko neurriak ere jasotzen ditu, hala egiezin baten alokairuak eragindako gastuak eta ordainsariak jabearen kontura izango dira beti. Era berean debekatuta dago alokairu errentak handitzea gastu berrien bidez. Izan ere, gastu horien ondorioz errentariek ordaindu egin beharko lituzkete komunitate gastuak, zabortasak edo egotzi ezin den eta aldez aurretik adostu ez den beste edozein gastu. Era berean ezabatu egiten dira legeak jasotzen dituen neurriak ez aplikatzea ahalbidetzen zuten klausulak. Hau da, alderdiren arteko akordio bat egotea ahalbidetzen zuten klausulak. Eta bestetik Bilboko Basurto ospitalera egingo dugu salto. Basurtoko zerbitzu buruek Basurtoko ospitalea ambulatorio handi bihurtu nahi izatea leporatu diotelako osasun sailari gutun publiko batean. Gainera Bilboko alkate Juan Mari Aburtoren jarrera kritikatu dute. Gotzone Sagardu sailburuak egun urteko ospitaleari buruz duen politika bermatzen duela, ematen duelako. Basurtoko Unibertsitate Ospitaleko zerbitzu buruek esalatu dutenez, osasun sailak politika kaltegarria du zentro horri dagokionez, eta horrek esan nahi du zerbitzua ematen dien bilbotarren interesen aurka jarduten dutela. Ez da arduradun mediko horien lehen adierazpen publikoa, izan ere azaroan Osakidetzari leporatu zioten
faltzukeriaz baliatzea kirurgia kardiakoa desmuntatzeko gurutzetara eramateko. Sare sozialen bidez zabaldutako gutun batean 35 zerbitzuburuk Gotzone Sagarduik zuzentzen duen sailari leporatzen diote ospitale horretako inbertsioak mugan mantentzea, egungo zerbitzuak mantentzeko oso baliagarriak ez direlako eta modu pasiboan ikusten delako 120 urte inguruko ospitale bateko instalazioen narriadura. Eskutitzean Bilboko alkate Juan Maria Aburtoren jarrera ere gaitzetzi dute gertatzen ari dena eta Bizkaiko hiriburuko biztanleen osasun laguntzari eragiten diona urrunetik begiratzeagatik. Eneko Goia Donostiako alkateak bere hiriko ospitalea argi eta garbi defendatzeagatik inbidia sentitzen dutela, adierazi dute. Eta onarte oraingoz, arratsaldeko 6etan itzuliko gara berrirore informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Jane Ozaeta, guk aurrera jarraituko dugu segituan minigonen historia zitzein behar dugu eta. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Ire aitaren eriotzari. Oiartzungo semea, Xabier Lete, gazte hasi zen idazten, Zeruko Argian kolaboratzen laister, eta euskal kantagitza berriko partaide nagusienetako bat izan zen, beranduago bere emaztea izango zen Lourdes Iriondorekin batera bertzeak bertze. Ez tokamairu taldea martxan jarri eta hizkuntzaren eta herri kontzientziaren errekuperazioaren alde egin zuten. 78an argitaratuzun Letek bere lehen poemategia eta 2009an egun sentiaren esku izoztua poesia liburuagatik Euskadi literatura saria eman zioten. Eta 2010an ohorezko euskaltzain izendatu. 2010 urte hartan berean zendu zen, abenduan Xabier Lete. Naiko unan, Beatriz, poeta baten bertsoz, ire gaztetasuna, ispiluan mirestu, nahiko unan, gaur ere, bizitzaren kalizan, ordo gorriz beterik, gozamenetan ustu. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. It'd be so easy to love, so easy to idolize all others above. So where the yearning for, so swell to keep every home fire. 1930ko otsailera egingo du bidaia gaur, Londonera. Garai hartan modan zegoen entzuten ari garen abestia, Billie Holidayen Easy to Love. Otsaileko eguraldi txarra eta hotzaren artean, agian abestia hau pasilloetan entzuten zela, otsailaren 11. egunean neska bat jaio zen. Eta haren gurasoek Mary Quant izena jarri zioten. So easy to love. Gurasoak, Jack eta Mildred Quant, biak mehatzari familiakoak ziren. Hala ere, gramatika ikasketak egiteko bekak jaso zituzten, eta biek Cardiffeko unibertsitatean lehen mailako tituloa lortu zuten. Ondorean Londresera joan ziren irakasle gisa lan egitera. Bertan jaio eta bizitu zen Mary Quant. Pixkanaka ezten joan zen, azten, eta unibertsitatera joaterako ordua iritsi zitzaion. Ikasketak hautatzerako garaian, berak argi zuen, moda ikasi nahi zuen. Hori zuen gustoko, baina gurasoek ezezkoa eman zioten. Eta aldiz, ilustrazioa eta arte hezkuntza ikasi behar zituela esan zioten. Eta 1953an,
gradu horren titulua lortu zuen. Karrera amaitzarekin batera, kapelagile baten ikastun gisa kontratatu zuten, eta bertan modaren munduaren inguruko gauzatxoak, zatitxo batzuk ikastean hasi zen. Bertan ikasitarokoarekin ordea, 1945ean, Bazar izena jarri zion denda ireki zuen Kings Roaden. Well, I just always wanted to do this. I didn't like clothes the way they were. I didn't like the clothes that I inherited from a cousin. They weren't me. I was always, from a very, very young age, from about 5, 6, 7, trying to make my own clothes, which were, well, very strongly the look that I still love. 1985ean emandako elkarrizketa baten zatitxo bat entzun berri duguna, eta bertan azaltzen zuen, inoiz ez zitzaiola gustatu, bai familiakoengandik, gurasoek edo lehengusuek emandako arropa hori jasotako hori, ez zitzaiola inoiz gustatzen. Eta argi zuela berak bere diseinuak egin nahi zituela eta bere dendatxoa izan nahi zuela. Artikulu askok diotenez, indarrez sartu zen emakume askoren armairuetan eta modaren munduan lekua egiten hasi zen Quant. Hasiera batean beste diseinatzaile batzuen arropak saltzen zituen, baina ez zuen ez nahi zuen hori aurkitzen, erabaki zuen bere diseinuak sortzen hastea. Butika nerabe eta gazteen topaleku bihurtu zen. Bertan diseinu original eta lotxagabeak topatzen zituztelako. Erakusleioetan jantzi berriak, diseinu freskoak, lerro sinpleak eta kolore biziak ageri ziren. Aurreko hamarkadetako arropa zurrun eta aspergarriekin kontrastea egiten zutenak. Kanpai galtzak, puntuzko jertxeak, gerrikoekin eta bota altuekin kombinatuta, eta beste hainbat berritasun zituen dendan. Diseinatzaileak ezin hobeto ulertzen zuen belaunaldi haiek eskatzen zuten espiritu errebelde eta aldaketarako gogoa. Eta modu simple batean interpretatu zuen hori. Midi gonei, belaunaren altuerako gonei, bira bat eman zien. Badakizue nola egin zuen hori? Ba ez. Agian soinu honekin pista bat emango dizue. Ea ba. Gura izeak. Hori da, midi gonak moztu zituen, eta zentimetroak kenduz eta kenduz minigonak sortu zituen, emakumeen askapenaren simbolotzat hartu ziren garai hartan. Bere diseinuekin Quant Londresko goi mailako diseinatzaileetako bat izan zen. Hala ere aurrerago diseinatzaileak esan zuen, Kings Roaden neskak izan zirela, bertako dendara gerturatzen ziren neskak izan zirela minigona asmatu zutenak. Arropa errazak egiten zituela berak, gazteak, sinpleak eta mugitzeko modukoak, bai korrika eta saltoka ibiltzekoak. Eta bere itzat garrantzitsua zela bezeroek nahi zuten luzera hori ematea. Beraz, neskak hasten zirenean motzagoak eskatzen eta zentimetro gehiago mozteko eskatzen, bazkenean minigonak sortzen bukatu zutela. Eta, beranduxiago gonetatik galtza motzetara ere pasatzen, eta moda britainiarraren ikono bihurtu ziren. Trying hard to look like Gary Cooper. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. 1966ean New Yorkeko moda iraultzaile izendatu zuten Quant. Women's Wear Daily, Eddie Sedgwick, Tiger Morse, Pierre Cardin, Paco Rabanne, Rudy Gayridge, Andre Courage, Emmanuel Ungaro, Yves Saint Laurent eta Baby Jane Holzerekin batera. The Ritz. Dying in white, but not till now. The time is right for us tonight. We can move to the rhythm. Moda iraultzailea egitea lortu zuen, eta bere diseinuen adibide nagusi bat eta ari gehien gustatzen zitzaion hori Banana Split izena jarri zion soinekoa da. My favorite dress, which is called Banana Split. And I think it is
the best design I've ever done. I know it's terrific. It's the perfect black dress. Right. And it comes really up high, and it's black. And so it can be, polo neck, high. And then it's got a zip, has it? And then it has it, and you open, the inside is white, Right. so it becomes open quite sporty. Then you take it lower, and as low as you like, and it becomes very exciting. And we used to draw the daisy on the navel then. And the shape of it, it's cut right through, has no seam across, no waist. And so it flares right out. So it falls, it just shows up the hip bone, Right. and then flares out. So when you move in it, it does the most lovely things. Haren hitzetan soineko beltz perfektua zela esaten du. Soineko honetan, manga luzeak zituen beltzak, noski, soineko guztia beltza zen, baina barrutik txuria zen. Soinekoak zituen manga luzeak, lepo oso luzea, baina lepotik beruntz kremaiera bat zijoan, eta berak aipatzen du, bakoitzak nahi duen altuerara jetxiz dezakela soineko hori, eta tarteren batean bai komentatzen zuen, behaiek batzuetan kremaiera jaisten zutela, eta zilborraren inguruan eta marrazkiak egiten zituztela horrekin. Baina, naiz eta mangak eta lepoa oso luzea izan, minigona izaten jarraitzen zuen. Goizero irrifarra. Bueno, ospe handia izan zuten bere lanek, eta noski bere minigonek gaur egun ere erabiltzen jarraitzen baititugu, baina zoritxarrez atzo 93 urte zituela Mary Quant Londongo bere etxean hil zen. Guk Mary Quanten omenez minigonak jazten jarraituko dugu, nahi duenak jantzi ditzala, baita gizonek ere, eta garrantzitsua noski, eta horrela, bizirik mantenduko dugu Mary Quanten irudia. Eskerrik asko June bere historia gurera ekartzeagatik. Ezerregatik. Eta zu entzule, zoan urrutira, gozatu Janus Lester taldearen dap-dap abestiarekin, ze segituan Maialen Teiabide dator, udaberriaren sagaratzea hitz egitera, eta ez guraldi hona egiten, beraz, beharko ditugu bere hitzak bai. Dirudi ordea, zorionak hartzela, bihurtu zorrela, hautatu bidea, badago aldea, erori edo estera. Naztu beta dap-dap, elkarriekin dap-dap, airean goa. Zuk nirekin dap-dap, nik zurekin dap-dap, kolosala izango da. Naztu eta dap-dap, elkarriekin
Arratsaldeon, Maialen Tellabide. Kaixo, arratsaldeon. Zer ekarri diguzu gaurkoan? Ze uste zu ekarrietela? Hau ez da aurreko asteetako Ray Charles edo Beethoven edo... Ez, pista batzuk. Kompositorea errusiarra da. Da, 1913koa. 1913koa da pieza edo jaiozan kompositorea? Ez, kompositorea lehenago jaiozan. Dylan? Inski bukatzen da. Eta estra, azten da. Igor Stravinsky. Bai, puede ser, bai. Puede ser. Igor Stravinsky, bai. Udaberriaren sagaratzea. Por cierto, goiuri gauzat, ez nahi zentzuten. Ez da zure buru entzuten? Ez. Ara? Hene bada. Pentsatot hasieran ni nintzala, baina ez nahi zentzuten. Oso interesgarria. Entzun dezagun udaberriaren sagaratzea. Baina udaberrian aspaldi sartu ginen, Maialen? Ja, baina ez da momentu txarra, pieza hau berriro ekartzeko na, gaina 110 urte pasadia estrenatu zanetik. Igor Stravinsky oso gazte zanean idatzi zuen, 28 urte zitun hau idatzi zunean, eta ez zunia inork ezagutzen, ezaguna zen, igual, zirkulo txikienean, baina internazionalki etzen bat ere ezaguna. Gauza beti urduri jartzen haute, entzuten dudanean, hau esmatu zuen 22 urterekin, hau lortu zuen Nobel saria jaso zuen 30 urte zituenean, eta orduan nire adinari erreparatu eta esaten dut, bueno... Zein dut nire bizitzak. Gaizki goaz, Bai. Nik baina saietzen naiz, gehiagi ez pentsatzen hortan, pertsona hau genio bat zen, ni ez naiz begira, Hori da, nik jendek aiago ezagutzen dut 30 urterekin Nobel saririk ez duena, baduena. Hori da, orduan aldorretik. Hori da, lasai, bai. Sergei Diaghilev ezagutzen dugu? Izan ez, edo? Ez, nik ez behintzat. Sergei Diaghilev izan zen, mecenas moduko bat, horrela oso filantropoa eta gauza guzti hauek, aberatxe errusiar bat, motxian esan da, eta Parisen batez ere bere dirua inbertituzun artean. Eta nola da, Champs-Élysées. Oilala! Nola da, Eliseo zelaietako antzoki hontan, ez? Bertako ballet rus finantziatuzun eta sortuzun. Ballet errusiarrak, ballet rus esaten dana, izan zen dantzako gainia bat, postu intzuena musika garaikidearen inguruan, eta baita ere dantzatzeko estiloa aurrera mateko modu baten edo auskorra, baina tradizioa dantzare guztia zeukaten tradiziozko formakuntza, baina gerora eta batez ere estenatoki gainean ez zuten ballet tradizionala eta eskolakoa, akademikoa dantzatzen. Pixkat iraultzaileak izan ziren. Hori da, bai. Eta oso eskandalosoak baitare. Ostras, Diaghilevek ulertu zuen bere formula bikaina zela hori eskandalua sortzea Parisen, eta, klaro, horrek dirua ematen du. Eta horregatik gaurko programaren izenbura hori udaberriaren sagaratzea gaur egun birala izango zen. Dudi gabe, bai. Eta hori, 1913ko maiatzaren 29an estrenatu zen, eta izan zen desastre bat. Entzuten ari garen hau desastre bat? Desastre bat.
bere biziko porrota. Osea, a ber, Vaslav Nijinsky izan zen koreografoa. Oso dantzari famatua izan zen 20. mendeko hasieran, lehenengo 20 urtetan edo, pertsonai honek bere, claro, ez da musikaria dantzariara, orduan ere terrenotik urruti dago, baina bere, osea, badauka bere kapitulua, pertsona honek, ze benetan bizitza oso dramatikoa bizi izan zuen, ez dakize bat dantzari askok bezala. Baina, bueno. Eta Nijinsky tipo honek, hori izan ballet guztetako koreografoa, baina etzekin musika irakurtzen. Eta orduan, okorritu zitzaion ideia honena izan zen, estenatokiko alboetatik bambalinas, esaten denatore guztia, dantzariai garrasi iten zien pausoa kontak eta bat, bi, irura, 1, 2, 3, 4, eta guztia, edo rusoz, ez dakit. Eta hori alde batetik, hasieran entzun dugun fagot solo hori hasitzen nian ja jendea txistuka eta garrasika hasi izan, baina zeuden aldekoak eta zeuden kontrakoak. Eta orduan, aldekoak zeuden silon, esaten, eta ordia bestiak garrasika, osea, se montó un pifostio de copa. Diagile, claro, asarretzen hasi zen, da orduan, okurritu zitzaion argiak piztu deitzaltzea 40 aldiz. Total. Ez da bala saitzeko modu honena, ez? Jendea burrukatzen hasi zen. Polizia sartu behar izan zen, eta Stravinsky negarrezatera zen antzokitik. Osea, oso gaizkatera zen. Stravinsky gaixua. Desastre bat. Eta, klaro, bakizu zer den graziosoena? Hau dela 20. mendeko pieza garrantzitsuena. Eta esatzu, hola hasi zen, Hola hasi zen asuntoa. Zein da gauza honena, urte batzuk geroago, baina batzuk, usteet 1920an, etzan izan urrengo urtean. Estrenatu zen berriro, baina ballet gabe. Eta pieza orkestal bezala, hor eman zitzaion behartzun rekonozimendua, gorespen guztia eta daukan garrantzia. Ze benetan oso pieza iraultzaia da, oso iraultzaia. Orduan jendearentzat arazoa izan zen, dantzarekin ez zetorrela bat. Ez, eta audioa ere bai. Bai ikusten zena eta baita entzuten zena. 1913 baterako, zala post-romantizismotik ateratzen, eta gainera, Debussy, egun orden, Claude Debussy. Frantzia, Paris, orokorrean oso vanguardista zen, artistikoki. Hor daukagu Claude Debussy, kontserbatoriotik bota zutena, eta guzti, oso iraultzaia izateagatik, baina bai Stravinsky eta bai Nijinskik, naiz eta elkarren artean etzian oso ondo ulertzen, mugak asko bultzatu zituzten, bai dantzaren arloan eta bai musikaren arloan. Eta nik uste, hori gizartea etzegon prest. Paris, behintzat etzegon prest horretarako. Eta gainera, zirkulo hau guztiak, beti izaten da ez, musika klasikoa oso elitista dela. Bai. Imaginatu hain dela, egun da, marrote. Eta gainera Parisen. Hori, bueno, gaur egun ere gertatzen da ez, zerbait oso iraultzaia denen, izan ez dakit zinema egiterako orduan edo musika bera askotan gertatzen da eta askotan entzuten ditugu horrelakoak ez. Hau orain ez dugu ulertzen, baina urte batzutara txalotu egingo dute. Bai, bueno, Schönbergek hori pentsatzen zen baita ere 1950an, ez 30an, baina intzioten kaso frike batzuk eta jazta. Eta gero hori beti arlo guztietan, ipatzen ari zareten arlo guztietan, batzuk peaje hori ordaindu behar dute. Aitzindari izatearen peaje hori, egindako akaso jendeak erotzatera hartuko ditu, baina orduan ere iten denak ero. Kontua da, Stravinskik bazeukan reputazio bat, naiz eta ez oso ezaguna ez izan, bazitun Petrushka, bazitun suzko txoria, el pájaro de fuego, esaten dena. Hauek baitare bazituen pianorako sonatak eta violin kontzertu bat, uste dut. Osea, bazeukan katalogoa. Eta katalogo hori da oso posromantikoa. Orduan, bazegoen kanonean sartuta eta bazegoen estetikan sartuta, baina eske hau aterazunean... Eta jendeak beste espero zuen. Hori da, izan zen desberdinegia. Eta dago bideo bat oso graziosoa YouTubeen. Stravinsky zarra ja, Ze uste hiltzala 70an, oso zarra hiltzen, bai. Eta... komentatzen dute, esaten dut Diagilep, galdetu zidan ea musika horrela izango zen denbora guztian.
Eta nik erantzun nion, bai, maitia. Eta bestea isilik geratu zen. Bai, osea, oso argi zeukan, itena izana zela apustu bat. Eta oso apustu altua, esan dezagun, ez? Osea, hor dagoa botazun, da, ala, prest daude Diaghilev hau ordaintzeko? Ze ez da merkia izango, tal cual. Bai, da orduan, klaro, nahet, bizkat, analizatu, hori bai, ni ez naiz musikari klasikoa, belarriak ditut eta gauzak entzun ditzazket, baina ez naiz musikari klasikoa, orduan. Nik egingo duten analizia da nahiko superficial, mundu guztiak ulertu dezan, baina pieza honek dauka mami pila bat. Eta ez daukagu ez denbora, ez jakintza hainbeste... Bueno, nik uste dut, bai, Julenek eta biok eta bai musikari ez diren entzuleek eskertuko dutela azalpen simpleago bat. Nik urazalean geratut nahikoa dut, sakonetan sartu bat. Sartu gaitezen pixka, letonen ezaugarrietara. Azteko argumentua. Ze, klaro, balet guztiak argumentua dago. Baina eski historia bat dago hor. Bueno, hemen irakurriko ez zuzenean, ze uste ez naizela gai izango ondo esplikatzeko bestela. Ze ez da, pixkat erraroa da. Ea ba. Bueno, bi aktuetan banatutako baleta da. Errusiar herri primitiboetako biztanleek zituzten herritu paganoetan inspiratuta dago. Honaino, herritu paganoetan inspiratuta ozen do. Lehenengo aktuan, Amalurraren gorespen eta adorazioa erakusten dute. Gazteriaren osasuna eta tribuko zaharren garrantzia. Eta baitare bi herri desberdinen arteko lehia. Eta bigarren aktuan, jainkoek uzta eta urtaro oparoa emateko beharrezkoa den sakrifizioa erakusten dute. Hil arte dantzatzen dagoen neskatxa gaztea. Wow. Lehenengo. Parisen gaude, lehenengo mundu gerra hasteko, ze oso gutxi falta da hasteko lehenengo mundu gerra. Lehenengo, Parisen gaude eta gaia da herri errusiarrak, primitiboak. Bi, errituak ez dira kristauak, baizik eta paganoak. Eta 3, neska gazte eder eta virgin bat hiltzen da bukaeran. Spoiler. Spoiler. Bai, osagaiak guztiak ditu. Hori da, osea, ja hasteko kontekstua gaizki. Gaizki beraientzat, claro. Osea, bestela tematika aldetik oso irautza dira. Osea, kontuan euki ez daun, adibidez Tchaikovsky baita ere Rusiarra, bere baletak, El Cascanueces, El lago de los cisnes, oso onirikoa dana, oso polita guztia da, oso ederra, eta lerro garbiak, eta melodia ederrak, eta orkesta handia, eta hori guztia, eta hemen ja gaude gauza paganoak egiten. Hori ja lehenengo puntua, gauza paganoak eta gainera eriotza dago, dantzatzen egoteagatik, eta musikak ere ez du laguntza. Musika gutxienez izango balitz, hori, posromantikoa, oso grandilokuente esaten dena, ez? Oso espektakularra hori dana, bueno, pues igual kuela, baina ez. Baina inondik inora. Hori alde batetik, da hain musikalki estiloa guztiz hausten du orain arte entzuten ari zen, ordura arte entzuten ari zenarekin. Hasteko erritmoa. Pieza honek ez dauka egitura finko bat bea ere. Osea, ez dago sarrera bat. Esaten da gazteleraz eta musikan orokorrean tema y variaciones, esaten dena ez? Osea, melodia bat entzun dezakezuna segituan eta gero horren garapena edo horren variazio ezberdinak. Ez dago horrelakorik. Ez dago egiturarik, ez dago konpas finko bat, de hecho, instrumentu ezberdinek, usteet konpas ezberdinak dituztela momentu askotan, osea, kakao bat, osea, claro, desorden handia dauka, eta horrek, zuk gogoratzen ez aspaldi ez dakiz errentzu genuen da esantzen nun, hau da, antxietataren musika, berdina. Ni azpitik entzuten ari garenarekin, ari naiz irudikatzen Parisko antzoki hartan gertatu zena, badirudi jaleo jarritako musika dela. Hori da ez, barroi hortan, eta dakagu zati famatu bat, dagola 9 kolpetan banatuta da, oso, da nik uste zati famatuena hasiera berne. Hauxe. Da zati famatuenetakoa, eta ez bakarrik erritmogetik, akordearen gatik baita ere, ze da Le Sacre Court. Eske, frantzesak dani izen agarra berdiote. Bueno,
Guri zailtzeko irratxaioa. Bai, eske, claro, frantzesez da le sacre du printemps. Barkatu nire frantzesa, nik ez dakita euskatzen frantzesa, baina, bueno, horrela... Bai, oso ondo ari zara. Nik iten detena fake it until you make it. Bai, ez da, perfecto. Eta orduan, Oien, berda. Exageratu iten dut, eta orduan ematen du badaki dala, baina ez dakit. Total, le sacre, hori, deitzu zai hori, sacre chord, sacreko akordea. Saetu nintzen etxean jotzen, ez detu lertzen, beraz ez esplikatu. Oso ondo. Honek esantezun, Stravinskik esplikatzezun soinu hau, en plan, eske gustatu ite zait. Eta listo. Ez dauka justifikaziorik. Azalpenik, ez? Zertarako. Gustatzen zait. Analizatu daitek eta ez dakiz zer, baina berak esaten du, eske asko gustatzen zait. Bakito nahikoa da. Bai, hori da. Berak egin behar dut, bereri gustatzen bat zaio. Hore, ez zaizkio buta gehiago behar. Eta bestea dirua jartzeko preso bali mazean? Ba, jazta, hori da. Bai, gainera eske jozion zati hau. Eta, klaro, pila bat alizten zuten da, orduan, horretik tipuak esan ziren, horrela izango da, pieza guztia da. Bai maitia. Total, sinkopa pila badaude, konpasaldaketa pila badaude, baina entzun dugun zetitxo hau dago, bueno, esaten dute, analizatu dutenek edo, pues ez dakit, igual elkarrizketak egin dituztenak Stravinskirekin, dagoela oinarrituta erritmo turkiar batetan, aksa deitzen dena. Entzun dezagun, behatzi kolpe ditu, eta kreditu eman nahi diot YouTubeko gizon honi, deitzen dela Ken Shorley, eta darbuka jotzen du, darbuka tambor bat, ez dakit oso ondo esplikatzen, baina bueno, dauka diabolo itxura, gutxi gora bera, diabolo handi bat bezala, eta hori, bat ez ere Europa ekialdean da Asian eta pila bat erabiltzen den instrumentua da, instrumentu perkusiboa, bazpare, tambor moduko bat, eta jotzen du darbukarekin, aksa bat, entzun dezagun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bai, behatzi kolpe. Ibilintzen kontatzen, Stravinskiren eta baitare behatzi dira. Así que... Hemen, nola baitere lehenengoa eta bosgarrena markatu, azentuatu egiten ditu, grabearekin. Bai, hori da, bai. Eski, klaro, egitura bat eman bertzaio, bestela oztezela jarraitzia. Baina Stravinsky adibidez egiten du hau, baina gero ez du berriro errepikatzen du honen antzeko zerbait edo beste modu batera egiten du, baina ez du berdin-berdina egiten. Eta eski hau da pieza honen gakoa, ez da inoiz ezer errepikatzen. Eta, klaro, hori entzule ontzat, bai, oain dela egun urte, eta bai, gaur egun, guri ordena asko gustatzen zaigu. Asko gustatzen zaigu, eta gehiago gustatzen zaizkigu gauza ordenatuak eta konsonanteak. Ordea hemen, ez da dodekafonismora iristen dela Schonger, eta movida guztiak dodekafonismoa izenak esaten du bezala, dira 12 soinu, eta da hori, 12 soinuak entzutea edozein modutara. Ez da horra iristen, ez du harmonia respetatzen, momentu batzutan, bueno, osea da, kaos totala, baina tope guapo da. Ez da kabesterik. Bestalde, melodiak. Melodiak daude elkarren artean kontrajarrita. Oso, niri honek gogorarazten dit badago, betiko irudi edo bideo mitikoa Japone, Tokioko ez dakize bide gurutzetan. Shibuya, ez dakize bat pertsona gurutzatzen dira. Bada horrelako zerbait. 6.000 eta 8.000 pasatzen omen dira, semaforoa berde jartzen den bakoitzean. Hemen ez dira beste musikari, baina notak igual, bai. Ni pasana izan dik eta flipatu ginen, eh? Galtzeko moduko. Galdu egin ginen. Beste aldean topatuko gaituk eta beste aldean. Ostras, joder. Da horrelako zerbait. Neri bintzat hori gogorarazten dit, da esan dezagun, oboea hemendik doa, biolinak hemendik doaz. Flautak ez dakin hondik doaz, da alako baten elkartzen dira, bueno, igual, baina ez asko. Orduan hor, adibidetxo bat jarri dut, ea ulertu dezakegun zerri buruz hain nahi zen.
baduzu etxian zerbait armario bat irekitzen dezunean sukaldean da gauzak erortze zaizkizula gainean. Bai, holako zerbait. Osea, hain da kaotikoa eta hain da disonantea, aldituzula desberdin. Osea, reta jartzen bali manezu, esan tezu, konzentratuko naiz flautan, konzentratuko naiz trompetan. Bueno, soinuak ezagutu behar dituzu horretarako, ez? Baina esatezu, konzentratuko naiz melodia hontan da. Jarraitu dezakezu, ze bestea hain da disonantea ez dela sekula nahastuko. Hor dago, asuntoa. Entzuten dezu gero konjunto bat, baina hori ez daude, ez dira geruza, ez dute geruzarik osatzen. Dijoaz bata beste, bata, bakoitza dijoa bere aldetik. Eta egia da kolpe batzuk daude, eta hori guztia da, hori, bai, klaro, daude bat baino gehiago kolpe horiten, baina nola iritsi diren horra, bakoitzak bere bidea eraman du, ez dute bide berdina eraman da, hori da oso zaila idazten, eta ez da egiz ez zailan hau jotzen. Ze, klaro, ze referentzia hartzen ez. Oso garbi izan behar dituzu gauzak, ez? Hori da. Hau joal izateko. Hori da, zure papela jakin berdezu, zure izena baino bet. Bestela oso zaila, zuzendariak ere, ez da olagarro bat, ez ditu 8 beso, zu, ez dakiz zer, aukeratu behar du, ez? Zein dan gakoa, edo zein dan garrantzitsuena, eta oiei eman sarrera, o lo que sea, beste guztiak, super. Beste goien arabera. Hori da. Horren arabera, beraz. Claro, eta guztiak oso ernez. Hemen bat jute zaizu, da pikuta, osea, oso zaila izango da zure papelakin jarraitzea, osea. Kontua da, melodiak ezagutzen ez ditugunok, paper aurren izango ez bagenuk partidura, akatxe bat egongo balitzeren, astuko bari elkarren artean ere, konturatzen ez ginekela egingo. Keba, izugarri zaila da. Ontarako, eske, kriston belarria, da baita ere jakin berdezu, zuzendari bezala, ikasi berdezu buruz, eta ez bakarrik orokorra bizik da bakoitzarena. Ze bestela ez zinezkoa. Hain da kaotikoa, bestela ez zinezkoa. Ulertuko ditugu beraz, 1913ko maiatzaren 29 hortan, antzoki hortan zegoen jendea eta beraien harridura. Iraultzailegia. Jendeatzen prestontako. Bai. Eta gainera, baita ere zerbait kuriosoa. Stravinskik ez du erabiltzen instrumentoak bakarrik melodiak egiteko edo ritmoa marketzeko, onomatopeiak egiteko baita ere, ez ezagun aztu zein den gaia, natura da azkenean, ez? Eta zerbait primitiboa nahi du isladatu, orduan soinuak, naturaren soinuak, niri askotan ematen du txoriak entzuten ari naizela edo horrelako zerbait, eta orduan soinu pila badaude ez direla nota konkretu bat, edo direla efektuak, instrumentuekin egin daitezen efektuak, eta hori ere berria da. Bueno, berria, euskalo, sagian bat ematek egintzun lehenago. Baina, akaso, terreno honetara lehen aldiz. Hori da, ballet batera eta horrelako situazio batera, bai, lehenengo aldia, eta batez ere orkesta batekin horrelako zerbait egitea. Osa, eske da, pasada bat, eta esateizuet, izugarri zaila, izugarri zaila. Eta gero baita, ez da bakarrik, hori, onomatopeiak, melodiak elkarrekin gurutzat direnak eta baita ere, muturreko tesiturak. Hasieran entzun dugun fagot soloa dela izugarri ezaguna, da nik uste fagotista guztiek jo nahi dutena noizbait, dago fagotaren sobreagudoetan, agudoak ez, gorago. Orduan, muturreko tesiturak ere biltzen ditu, bai agudonak eta bai grabeenak, efektu desberdinak ere lortzeko, da kontrastea handia sortzeko. Eta horrela, zaude erabiltzen plantillaren, plantilla eta orkestako plantillaren posibilitate guztiak. Guztiak. Ez zaude behaien eremu erosoetan jotzen ez doaz, estremotara. Eta, klaro, horrek ere, soinu berriak ekartzen dizkizu. Eta jendea, igual ez dago prest hori entzuteko, edo ez bintzat modu horretara, edo... Eta jotzeko? Orkesta honetako kidezek ero ze baja hartuko zuten, ez? Demora tarte baterako edo. Ikusiko ez dute zergatik hartuko zuten baja, nik igual dimititu ingo nun da dana. Ikusiko ez dute zergatik. Harmonia. Guazen harmoniara. Ez du pena merezi hemen denbora galtzea, ze ez dago. Ez dago harmoniarik, como tal. Esaten daguna de, hemen dago do mayor, ez dago. Ez dago. Akaso gogo da horre tartean baino. Igual entzungo dugu noiz baiten, baina ez. Ez dago vertikalitaterik. Vertikalitatea sortzen da, geruza ezberdinak gurutzatzen direlako, eta horrek akorde bat sortzen du. Baina asmoa ez da akorde bat sortzea. Da, geruzak, ez dakit da, lasaina bat. Lasaina. Ez dakit nola esplikatu, hori da, geruza pila bat sortzea, guztiak oso desberdinak eta horrek emaitza bat ematen dut, eta jazta. Baina benetan ez dago akorderik. Gainera, dana da indisonantea, ez du pena merezi, agian,
eski igual jartzen baldin bazera aurkituko duzu bat edo beste, honek ordu erdi irauten du gutxi gora bera, baina kasualitatea beste zer baino gehiago. Orduan, intervaloen erabilera ez da hainbeste pentsatutako baizik eta ausazkoa. Eta claro, horrek belarriari deserosotasun handia ematen dio hori. Ez dago ordena, ez ritmikoki, ez melodikoki, ez harmonikoki, ez dago ordenik inola ere. Lasaina beharrean ordu nahian tipula. Geruza asko dauzkana eta kentzen zoazen einean negarra egiten dezula. Bai, hori da. Bai, begira, jarri dezagun adibidea. Men entzungo dituzu ez, baliman abiloker, nahiko suabe dago zatitxo hau, orduan tartea ematen du zerbait nabaritzeko, baina ikusiko duzu akordeak oso disonantea dela guztia. Bagizue musika eskoletan gabonetan daula, ume txikien banda jotzen duenean, daudela bi edo hiru afinatu gabe. Ba, oie. Sentsazio berdina ematen duen plan, ai, la leche. Bai, claro, ahorra esaten duzu. Bueno, hauek nahi gabe idea, baina eski hauek aproposa idea. Orduan, ole izango da, ez dia konfunditu, ez? Eski hola da. Eta asmoa da hori, gaztelera ez dago hitz bat, desasosiego. Neri, eske, nik uste hori dela hitza. Bizkat, ez? Oso ezin egona. Hori ezin egona da, lasaitasunak kentzen dizun zerbait. Urduri jartzen zaitu da, antsioso jartzen zaitu. Eske hori da helburua. Osea, uste hau da hola, zati baten ja, Virginia aukeratzen duten, bueno, neskatxa aukeratzen duten momentua dela, da tipa dago, como, ni? Eta, bai, zu, indingo zea. Dantzan, baina hori hil arte dantzatzen. Osea, hori izan diteke igual edo zein larun batetako ez dakit hitzak falta zaizkit. Edo zein larun batetako momentua, ez, dantzatuko hil arte. Bai, juergako une gorena. Bai, batzutan, bai, batzuk bai, pertsona batzuk, bai. En fin, erabiltzen hasiko gara, igual, igandean esanatu, eta, bueno, ze, atzo, juerga parranda ondo, atzolarun bata ondo, eta, udaberriaren sagaratzea. Bai, hori da, hilarte dantzatzen. Bai. Jarritzen dugu orkestazioarekin. A ber, jarriko izuet kontekstua, bai? Da, 1913, gatoz, 19. mendetik, diala orkestak izugarri handiak. Handiak nivel Wagner, asmatu zitula trompa eta tuba berezi batzuk bere piezak soilik jotzeko, ze ez da nahikoa, ze honakin, edo Tchaikovskiren mailan, hitzak, tankea ez da hitza, kainoiak zitula bere orkestan. Uste dala 1917 piezarako bukaeran kainonazo limpio, baina literalki. Horregatik, hau ezintzen antzokian jo. Karo, noski. Bai. Komeni. Eta zian super orkestak. Izugarri handiak. 100 pertsona inguru. Gaur egunean ez dira, asko dira, baina ez dira hain handiak. Orduan, Stravinskik hildo ondatik jarraitzen du, hemen ez da zerbait berria, baina bai da oso berria daudela instrumentu raro asko, daude bi kontrafagot. Normalean dago bat, daude ez dakizen bat klarinete bajo, asko jota dago bat, baita ere dago klarinetea agudoa baita, flauta baja, pikoloak, trompetak daude 5 edo 6, bat dago don, slau daude don, dago pikolo bat, trompeta agudoa, ez dakizen, daude instrumentu asko, trompa wagnerianoak ere ustez badaudela, tuba wagnerianoa, eta daude 6 trompa. Normalen daude 4. Aizeek daukate Jesukriston pixua hemen. Baina pila, banda bat ematen du orkesta bat baino gehiago. Eta daude guztiak. Dauden instrumentu guztiak hor daude. Perkusian ere daude 2 pertsona timbaletarako. Uste daudela 8 timbal. Dago guiroa. Dela instrumentu perkusibo txingi bat. Gongare ustez badagola. Ez dakit, daude 1000. Dena. Dana. Euki daiteken da. Eta kuriosoa da, normalean orkestetan pixu handiena sokak izaten dute. Ze melodiara maten dute, harmonia egiten dute beraien artean, ez dakiz zer. Kasu honetan aldrebes. Haizeek daukate pixu gehiena
eta sokek daukate hola, paper sekundario bat, bigarren plano batean, eta batez ere erritmoa markatzen dute sokek. Eta ez dute beti arkuarekin jotzen bizik, eta askotan pitzikatu egiten dute, bai txeloek, bai biolek guztiek egiten dute horrelako zerbait, eta efektuz josita daude. Ez daukate melodia, dauzkate momentuak, ez melodiak eramaten dutena, baina, klaro, melodia eramatea, eta beste zer egitea, pues, justu pieza honetan ez da en plan meritorio. Guztiak daukate beraien zatitxoa. Eta solo pila bat daude, eta orkestazio aldetik baita ere auskorra eta irautzaia, hori, ez daukate pixua sokek, baizik eta izteek. Eta gainera, hori, plantilla izugarria handia da. Kuriosoa, zegero nazkatu zen, Stravinsky hau izan zen, bai, hau izan zen bere superorkesta, azkeneko superorkesta. Hortik aurrera, plantilla murrizten jontzen. Piano hau gehiagizkoa da. Bai. Tal cual, eske oso zaila da horrelako zerbait manejatzea, eta hori guztia idaztea, eta irakurtzea, eta ikastea. Esantzun, hau, jazta. Osea, hemendik aurrera zartu ingo naiz, nire burua iaz da ongo hain fina, nik ez du pena merezi. Baina bai, hau izan zen bere azken superorkesta, osea, por todo lo alto, esan nahi, osea, super ongi. Baina, osea, pena merezi zantzun, baina hortik aurrera, bueno, jazta, indet, nore esaten da, puntu gorenera iritsi zanean, hortik erretiratu. Listo, bai. Aurrekoan esan zuen, Jesus Mari Lopetegik hemen ez da, disko bizitzen behin egiteko horietakoa izan da. Stravinsky kasu honetan, horrelako behin eta listo. Bai, bueno, intzitun beste, bi balet lehenago, super arrakastatxoak baita ere, batez ere gerora, eta hau izan zen bereziena, eta zailena. Eta orduan izan zuen, bueno, ja. Onaino. Bai, onaino, jazta. Eta... Hemen guztiak entzun ditzazkezu. Nintzen mentxatzen entzule izan behar digula, saioak zerren azpitik entzuten ari garen guztia hau dela, eta, bueno, onaino iritsi baldin badira, edo puntu honetan iritsi baldin badira, ja bideojokoa pasatu dutela esango dira. Bai, eguneko, bai. Joder, ya te digo, eske oso pieza intensoa da. Karagarri. Nik hau ikusi nun Euskalduna jauregian zuzenean, Euskadiko orkestarekin, sukarrakin. Sukarrakin? Pasa gintzi zeizun. Ez? Aten izan mareatuta. Ez harritzeko? Bai, osea, oso gaizki, osea, ondo pasatu nuntzeko gaundian ekan pieza bentzuteko, da hori dana, baina sukarrakin jun nintzen, eta nahiko nuke berriro jun, osasuntxu, benetan gorputzak aguantatzeko. Ze ezin izan arreta nahi beste mantendu, ze hori, ez neon negoera honenian. Baina pixkat bertigoa ematen ditu Euskalduna jauregiak, ze ez dakit oso irutze zait eroringo diala palkoak eta palko baten neon da, beldur pixka pasa. Osea, izan zen, sukarra bertigo pixka. Esperientzia psikodelikoa. Bai, euneko urte bezala. Eta nahiko nuke berriro ikusi, baina hori. Zure honean. Eta batez ere baletarekin nahiko nuke ikusi, ze ontaz hitz egin nahet, koreografia buruz hitz egin nahet. Hemen egia musikari buruz hitz egiten degula eta hori guztia, baina Vaslav Nijinsky oso dantzari berezia izan zen, benetan, oso berezia eta oso garrantzitsua. Eta koreografia, 1993ko koreografia hau, etzan kasualitate izan. Urte bete lehenago, 12an, Preludio a la siesta d'un fauno, la premidi d'un faun, zora daten, eska. Debizirena, ezan poema orkestatu bat. Eta baleta edo dantza jarri zioten poema honi. Eta, da poema Maia Ahmerena uste. Eta ontan inspiratutako pieza bat idatzizun Claude Debussyk eta Nijinskik koreografia egin zion. Nola mito grekoetan oinarritutako pieza bat zen, Nijinskik egintzun proposamena izan zen, koreografia, mugimenduak bi dimentsiotan izatea. Alegia, bakizue basija grekoak, nola zeuden marrazkiak eginda beti plano berdinean, ez zuten inoiz aurrera begiratzen, bezik eta albotik, koreografia guztia horrela.
Wow. Plano horizontalean soilik mugituz, eskubinetik eskerrera, eta gorputz guztia hori, paraleloan. Gorputz guztia. Aurpegia, ez dute inoiz aurrera begiratzen, eta ez dute inoiz atzera begiratzen, eta gorpuzkera guztia puntak, porsak ez dago puntarik ez ezer, trajeak ere oso bereziak, eta zergatik izan zen eskandalu bat, ez bakarrikan ikusi zenagatik, baizik eta bukaeran gertatu zenagatik, claro, historiak esaten du faunoa dagoela ninfa baten trapuaren bila, ninfaren bila, baina trapuarekin bakarrik geratzen da, zapiarekin. Eta bukaeran zapiari maitasuna egiten dio. Eta Nikinskik oso literalki hartu zuen hau, eta orduan, masturbatu egiten. Eta izan zen, Jesukriston eskandalua. Eta orduan. Orain ari gara ulertzen zergatik, montatu zenan. Bai. Osea, hau, etzan kasualitatea izan. Kontua da, Stravinsky honen jakinaren gainean zeon, zelako pertsonaiarekin inberri zantzun lan, eta lehen ipatu izuen Nikinskik etzekiela musika irakurtzen. Beraz, 100 ensaio baino gehiago, orkestarekin egin behar izan zituzten. Orain datorez lehen esan duguna, hartu zutela dimititu egin zuten. Nik dimititu ingo nuke. Baina un ensaioak egin da gero doren hau. 50. Bai. Wow. Ensaio bakoitza, claro, tipuak ezintzun partitura irakurri, redukzioa irakurri, esaten da redukzio orkestalez, ezintzun hori irakurri. Behartzun orkesta guztia berarentzat jotzen, hasi gaitezke berriro ez dakize puntutik. Gainera, hemen, ez da la melodia de no se qué, auskalo, nola. Eta orduan etzian bate ondo moldatzen da. De hecho, Stravinskik urte batzuk geroago kriston kritika egiten zizkion tipo nide. Ez detu ulertzen zindan, egia da oso virtuosoa dela dantzatzen, baina ignorante bada horrela orokorrean. Ze hori, teknikoki edo dantzari klasiko batek behar dituen ezagutza horiek ez zitun. Eta hori, nik uste normala kokoteaino bukatzia bat bestearekiko 100 ensaio baino gehiagoren ondoren, eta gainera Jesukriston porrota eta gero estrainuan. Ze noiz izan zuen pieza honek arrakasta? Balet gabe. Horrek, hombre, Nikinskiren egoan, horrek... Bai. Luma batzuk ere izitzaizkion, bai. Batzu, bai. Eta kontua da, baleta izan zen oso berezia, trajengatik alde batetik, eta bestalde teknika bat garatu zuten, bakizue, balete dantzariek puntetan egiten dute dantz, edo bintzat, posizio beti hankak, oinak batez ere, kanporuntz. Bakasontan, oinak barruruntz. Eta posizio uzkurtuak, eta oso golpe, mugimendu oso bortitzak orokorrean, da hori primitibotasun hori kaleratzeko eta erakusteko, ez? Eta orokorrean, labur bilduz edo. Aukera baldin makazue, ikusi. Ikusi baleta, ze benetan deigarria da eta oso polita da, gauzak diren bezala. Baina, prestatu, ordu erditxo hori, alde zuen neurrian erne egoteko, ze pieza densoa eta intensoa da. Eta ez da egia da ez dela mundu guztiarentzat. Baina bai dauka zerbait pieza honek engantzatu egiten zaizuna behin, engantzatu egiten zaituena hori da, behin entzundakoan da behin ulertzen saiatutakoan. Zenik benetan zuzenean ikusi nuenean, pila naiz eta hori, kaka bat indaneon, gehiagorako gogoak ingatu nintzen da, ia aukera daukaten noizbait baletarekin ikusteko. Ze konjuntoa da, ez da entzun behar bakarrik, ikusi ere egin behar da. Eta, ni ez naiz Marinski antzokira jungo San Petersburgora, baina, jo que se, pentsatzen dut nunbaiten egingo dutela. Aukera baldin badakat jungo naiz. Eta hori, pieza berezia, udaberria pixka bat, udaberria homenaje txiki bat iteko, eta hori nire partetik. Bukatzeko Tango for Orchestra. Ez da handia orkestra, dena esan berda, honaiko orkestra txikia, baina hori, Stravinskik geroago egindako tango txiki bat, estatu batuetara joan zen, eta hor, post-romantizismo eta hori dana atzean utzizun, da jazzarekin sartu zen, eta, bueno, en fin, Stravinski, krak. Eskerrik asko, Maia Lenteia bide gurera ekartzeagatik historio politia eta pieza zinez interesgarri hau. Zizut gezurrik esango, nik ere badut ikusteko gogoa orain. Eske merezi du benetan, merezi du. Berezia da, baina pazientziakin nik uste hori batez ere pazientzia behar da bintzuteko da ikusteko. Tango for orkestarekin agurtuko dugu gaurko saioa, agurtuko dugu Maialen. Urrengora arte. Bai, berdin, azte buru polita uki. Julen, zuri ere
Hurrengora arte. Asteburu ona izan. Bai, deskantxatu. Bai. Edo ez. Edo ez. Eta entzule maite, zure zain egongo gara, astelenean arratsaldeko 4:05. Agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.